Apa, kaixo, ni bengo naz, tatorri naz Gazteako jendiakin nire amara ezinbestekoak erakustea, eta espero gustatzea. Hau nire amana. Eta, pixkat igual, amuleto moduan edo, zorten ematen diate juten zen leku guztietan, eta hoize. Gero ere bai, batea dijo hau, urrezko kate hau dela. Ez da urrezkoa, baina, 15 urtekin erosi nun, eta berdin ikustera eman dutela beti nirekin gainean. Batea bai zorte hona, eta hoize, estetiko bai gustatzen. Urrengo ezinbestekoak hauek dira, zapatilla hauek, Converse markakoa dira eta britantzari janaz. Orduan, nik uste nahiko komodoa dela ere bai dantzatzeko eta betianik eraman txuten zapatilla batzu dira. Eta hoize, kasu honetan, iPhonean aurikularrak. Egia da, beti nazela bai musika entzuten ez, juten nazen leku guztietan. Eta orduan, netzako ezinbestekoak dira eta hemen txetxut bai. Geokarri usagarra hau, kasu honetan, frutazalia bai banatzelako, eta orduan beti nozelako ordutan edo jaten beti sagarren bat, platanon bat, mandarinan bat, orduan, hemen txakazute sagarra. Urrengo ezinbestekoa txandala da, kasu honetan, beti gustatzen hau juten azten lekutara edo eramatia olako arropa ez, azkenin oso erosua delako. Eta kasu honetan, txandala hau pila gustatzen hau, oso komodo delako eta estetikok ere bai gustatzen hau lako. Eta hemen dakazute, txandala. Nire urrengoa hemengo potetxo hau da, balsamo de tigre izena huna. Kasu honetan, dantza eta munduan ibiltzen ganak ezagutzen dugu. Da, krema moduko da hola batentzala, minakazun zonalde batian, detizuna pixkat berotu zonalde hori ez. Azkenin, dantzatzeko eta hola oso proposa da. Eta hoize, beti nirekin dakatorrela poltsan, bazpare. Urrengoa pastilla hauek dira, kasu honetan balio dute estarri jantzako. Orduan, neguan tala batez ere, estarria beti gaizki dakat, eta hartzen txut pastilla hauek pixkat estarria eta hobetzeko, eta kasu honetan abesteko garrantzitsua da. Eta hoize, nik uste hauek nire ezinbestekoa dira batez ere neguan kasu honetan. Urrengo ezinbestekoa mundu guztiena bezala mugikorra da. Egia da, gaur egungo gizartean beti mugikorrakin gaudela, eta kasu honetan musika egiteko ere bai erabiltze dut. Batez ere kantaktola egiteko, aliman inspiratu egun batean edo inspirazio iturri moduan erabiltze dute bai mobileko notak aplikazioa. Eta nik uste egunero nozela beti mobilekin nola ez, jolasian edo beti bai ez, eta orduan ezinbesteko da, bai edo bai. Urrengoa, esan duten moduan neguan gaudenez, bufandatxo bat, azkenian berdina ez, hotza tala idunian batez ere, minus bat gradu ez dakizte, beti eramate dut bufanda bat edo buff bat, bai gustatzen eulako arpegia pixkat edo lepua behintzat tapatu eukitzea. Eta kasu honetan gustoko dut hau estetikoki eta hoize, ekarri dut horregatik. Gero bukatzeko hemen duten tramankulo hau da azkeneko ezinbestekoa. Kasu honetan dela bandolera bat. Ezagutzen hauten badakite beti nozela olako batekin gainean. Azkenin ere bai oso komodoa delako, erosua delako ez, beti hor gauzak eukitzea hemen. Eta kasu honetan eramate dut etxeko giltzak eramaten txut, kartera, mugikorra eta bestelako gauzak, eta hoize. Gomendagarriaz, azkenin dena hola hemen dakazu, eta hoize. Azkeneko ezinbestekoa hauze. Hau izan da dena eta espero gustatzea, eta gero, ategu diska bat izan hola bizirik, Spotifyen eta entzun mesedez, eta mi esker esan gatikan. Zure musika